Bai, basekigun talde zail bazala, desberdina ez, bestean desberdina. Baloia asko nahi dutela, posesio soluziak izate dituela, beren kanpoan, eta zaila presioa iristia ez. Lehenengo partian uste kostatu zaigula, alare uste aukera bakarren dutela lehenengo zatian. Eta bigarren zatian uste hobeto atea gehala, bat gutxiok ingatu dira behaiek, eta pena, ez? Pena, 20-25 minutu bat gehiokin izan geana, ez gala gehi izango laiteko. Bai, bukaera badillon larger hori, gero pare bat aiz gerturatu geha porterirare bai, baina hori izan duten bezala uste aukera hona zala 3 puntuak atea eta jarraitzeko erratxa hontan ez, baina uste porteria 0 mantentzen deu, guain Oviedoagoaz eta uste aurrena jarraitze deu da horrekin gatu berga. Bai, hori, morrua mateizu ez, etxian 3 puntuak ez geratzea ez, baina uste balora berdalera puntua hemen bi talde jolasten du eta uste Andorrare partidu oso nahi dula, batez ere bat gutxiok ingatu baino lehenu eta lanian jarraitza eta lanun batien pentsatzea. Zuei.